Atxetearen alde egiten dutenek, gure lurraldea negozio gune modura ulertzen dute, eta ez bizitzeko toki modura. Hain guztukoa duten elkarlan publiko pribatuaren bitartez, diru publikoa interes pribatuen mesedetan, erabili baino ez dute egiten, enpresa jakin batzun etekinak bermatzeko erabiltzen dute. Ohituegiak daude gainera ikusten enpresa hoiek, lortutako etekinen ordainetan, nola izendatzen dituzten beraien administrazio kontseiluetan mesedeak egin dizkieten alderdiko kideak zirkuitua horrela itxiz. Eredu horri eusten diote jaularitzaren aurrekontuek eta guretzat hori guztiz onartezina da. Horren ondorioz, urtetan porlanaren aldeko apostu sendoa egindute eta natura erasan egindute garapen iraunkorra, efizientzia, ingurumenaren zaintza, kontsumo arduratzua, horrelako terminoak edo ahotan entzuten dira beraien politiken bide horri modura. Baina egiten diren, praktikan egiten diren politikek ez dute inolaz ere bat egiten horrekin. Guretzat ordea bai hori da hartu beharreko norabidea, baina abiadura hundiko trenak zalantzari gabe ez gara matza bide honetik. Dirutza gastatzen ari da, inundik, inora eramango gaituen tren baten eraikuntzan eta zertarako, gure ustez inoiz ez da zentzuzkoa izan, da are zentzu gutxiago du oraindik egun bizi dugun egoeran premiazko beharrak asetzeko dirurik ez dagoela esaten ari zaigun honetan. Are gehiago, gerozta pobreagoak garen honetan, izango aldugu badirurik inoiz martxan jarri ezkero horrelako tren bat erabiltzeko. Gutxi batzuk, akaso, betikoek bai, baina gainerakoek nekez. Ezkuntzan, osasunean, gizarte babesean, hain murrizketa latzak egiten ari direnean, abiadura hundiko tren, trena lehen tasunezko jotzen, errekarren interesak guztiz albo batera uztea dela uste dugu, eta hori argi esan behar dugu eta horretara etorri gara gaur. Eta ez dezatela esan, obra hau, etzaigunik ezer kostatzen, hori jakin badakite eta gezur borobila dela. Azteko, Madriletik iritsiko diren, irureunda berrogeita amar milioi ez gain jaularitzak beste amabos jarriko dituelako. Eta bestetik, kontzertu ekonomikoa oinarri obra hauen dirua Madrildik bideratzeko erabiltzen den artikuluak interes publikoa duelako helburu. Eta gu diogu, ez bururatzen beste ezer interes publikoa defendatzeko badaude ba makina bat proiektu abiadura hundiko trena ez dena. Benetan hori esateko aurpegia dute, ezkuntzan, osasunean edo gizarte gaietan, oinarri oinarrizkoak eta marra gorritzat jotzen ditugun hoietan beharrak asetzeko eginez eta murrizketak aplikatzen ari diren honetan eta ez hori bakarrik amaitutakoan ez gaitu gainera ditxosozko tren horrek Euskal Herritik kanpoko inorrekin lotuko ez Madri aldera, ez Paris aldera 2000 eta ipatzen dute trena martxan jartzeko epe Madrilera begira dagoeneko iparraldearekiko lotura 2000 eta hogeita amabian ere jartzen ari zeizkigu Beraz ez da zilegi esatea herritarrak jartzen ditugula lehen da bizi, edo eta garraio iraunkorraren alde egiten dugula, eta gure garraio politikaren ardatza abiadura hundiko trena bilakatu. Gehien eskualdearen barruan, edo gehienez ere herrialde barruan mugitzen garenean, hori da herritarrok egunero egin ohi duguna. Eredu honek beraz ez dio errealitateari begiratzen, komeni zaion errealitatea sortzeko ahalegina baino ez du egiten, eta horrekin guk ez dugu bat egiten. Eta aurrekontuek horretan jarraitzea bilatzen segitzen duten bitartean, beste eredu sozial eta ekonomiko bat eraikitzea bideratuko ditugu guk gure lana eta jarduna. Naturaren errespetura, gizon emakumeen beharrak ziurtatzeko lanera, lana eta berastasuna banatzea izango da gure ardatz. Eta ez gara batuko miseria partitzeko lan horretara, pobreak gero eta pobreago egiten dituen eta gutxi batzuk aberastu egiten dituen politikara. Ta eta malez, hori da Eusko Jaurlaritzak babesten duen bidea. Ez hori bakarrik. Eraikuntza lanak izaten ari diren atzerapena eta gainkostoen ondorioz, urte luzetako morrontza bilakatuko dira bai adura, abiadura ondiko trena eta baita ere zoraren ordainketa. Orain arteko politikak errotik aldatzen ezpadira, hauetara bideratuko direlako, herritarren beharrak asetzera bideratu beharko liratekeen bitartekoak. Esandako guztia da, proiektu erraldoi eta zentzuga honen aurka izateko arrazoia. Ezin baita honen alde egin eta herritarren alde aritu aldiberean. Eta porlan azpian dirua lurperatzen jarraitzeak egungo egoerara ekarri gaituen horretan sakontzea esan nahi duelako. Eta Euskal Herria Bilduk egoera horretatik ateratzeko politikak egiteko tresna bezala ulertzen ditu aurrekontuak. Horretarako aurkeztu du astelenean legebiltzarrean eztabaidatuko den osoko zuzenketa eta baita ere zuzenketa partzialak.